eta hementxe hasiko gara kirolarien aurkezpenekin. Ituretik etorria Maika Arizegi. Beratik etorria Nerea Sorondo. Arantza eta Raiotzetik etorria Patxi Larrezea. Arantzatik eta Azpeititik Olaia Esnaola. Maika eta Nerea aizkoran izango ditugu mozketa horizontalean, Patxi Larrezea altueran eta Olaia Esnaola harri jasotze probetan. Bueno, emango diogu hasiera lehenengo bosgarren atxaldia. Minutuko tandak urteak dira, eta txanden arteak eskantxo beziki bat, ustea komeni. Garren antzaldi orain Olaian izango. Amalau garrena. Amabost. Amasei garrena. Amazazpi, hogei segundu bukatzeko, 18 garrena sartua. Hogei garren jasoaldia. Hogeita bat jasoaldi, 10 minututan, hogeita bat. Bi kirolariak pare-parean, aurpegia ondo bukatzea oso importante buelta eman baino lehen. Bestela askotan, berriz buelta ematea tokatu egiten baita. Nereak hartu du bihoteko aizkora. Eta Maikak ere orain aizkora aldaketa.
Aikaristegi orain lana bukatzen, txalo ero bat, 2 kirolarientzako. Hortzen ere baltzatia erraz. Laugarren altxaldia. Zaitekenez, ja, portu zehatzean, oitan barru aldi jasotzaileak. Zortzi altxaldi, hogaiak. Hamargarren altxaldia, 15 segunduren faltan. Hamaikagarren altxaldia. Eta 12 altxaldi, 2 minututan, txalo bero bat. Eta joan egin, beharko egiten gutxinaka igotzek igo izateko eta azkenik goian pultan dugun enborra moztu izateko. Eta hauek garrantzi handia daukate, oreka mantendu behar delako tabloien gainean eta tabloiak pertsonaren pisua eutsi behar dutelako. Bueno, txalo bere bat patxi bezat, 3 metro terdira, mortzen ari dela.
zatia bukatzea, eta ikusiko dituenez, beste aldea azteko, aizkolaria posizio aldatu egin beharko du eta beste aldera moztu. Azkenean, teknikoki horrek entrenamenduak jokatzen du. Lanak bukatzea, Patxi. Eta hementxe dago, Pablo bero bat. Zailtasun handiko proba, aizkora altueran, oreka ongi mantendu behar da. Bestela lurrera erortzeko arriskua, ez da bat ere erraza eta... Proba luzea dugu, oraingoa eta esfortzuak ongi neurtu beharrekoa. Oraintxe buelta maikak, badirudi 15 segunduko abantaila hartu diola lehenengo aurpegian Nereak, baina ongi bukatu behar dira aurpegi bakoitzak, bestela irabazitako denbora azken kolpeetan galdu egiten baita. Nerea Zorondok ezpala bat egiten du, eta Maika Ariztegik ordez bi ezpala egiten ditu enborra mozteko.
aizkolari bakoitzaren indarra, abiadura eta erresistentziak markatzen du teknika hori. Hortze lehenko enborra mozturi maita. Badirudi nereak abantaia txikia zuela lehenengo enborrean, baina parekatu egiten ari dela lehia. Nereak buelta, azken aurpegia dauka bukatzeko, eta Maikat buelta emateko gutxi falta du. Oraintxe Maikak buelta.
Maika eta erritmoa sartzen ari du. Bihotzeko aizkorarekin Nerea. Eta oraintxe bertan bihotzeko aizkorarekin Maika. Txalo bero bat bi aizkolarientzako. Bihotzeko aizkora arinagoak dira, bukatzeko ez delako behar, hainbeste kolperik eta bai abiadura. Bi aizkolariak parean. Eta asko falta lana bukatzeko. Eta Maika izan dugu aurretik. Azkenean proba hau, arnaz luzeko proba eta indarrak ondo neurtu behar dira. Eta Nerea lanak bukatzean. Mentxe eskiniko digun erakustaldia Olaiak lau haizetarako agurra. Eta hemen txegu Olaia Nerea agurtzen eta Donato Larretxe agurtzen. Txalo bero bat Olaiarentzako. Mila esker kirolari guztiei eta hurrengo arte.